Sarri mendia purketaz kezkatuta bainago gure amalurraz HT manifara kuarrilan gugoaz berandu gabiltzeta guazen autopistaz Txirraka, txirraka Espimarratxo batzuk pizgarri antzeko eta marku bata puntua jartzeko Ondoren bikanuto lola saiatzeko nik ez dute zer behar ondo pasatzeko Neure aldarrikapen eta neure doaiaz alboko inori ez diot egiten gaiz Esandakoan aurka ibili arremaiz ni pertsona erabat koherentea naiz Arropetan darama trango propaganda rebajetan €1 txollo bat izan da Ez dut asko gastatzen egia esan da Regateatzen baitu txinora joan da Atzerritarrik ez du nik usten aparte Geuk egiten diegu eta eudei kalte Beltza izanagatik badu hainbat arte Errespetatuko du lanak endu arte Neure aldarrikapen eta neure doaiaz Alboko inori ez diot egiten gaiz Esandakoan aurka ibili arremaiz Ni pertsona erabat koherentea naiz Neure aldarrikapen eta neure doaiaz Alboko inori ez diot egiten gaiz Esandakoan aurka ibili arremaiz Ni pertsona erabat koherentea naiz Neure aldarrikapen eta neure doaiaz Alboko inori ez diot egiten gaiz Esandakoan aurka